Ona izango bada filmak gidoia behar du, eta hori da Jose Luis Rebordinosek eskuartean dakarrena. Ordu gutxitan paper garrantzitsua interpretatu beharko du. Importantena da filmak, baina gainera oso importantea da glamurra, artistak, beste aktibitateak, festivala gauza asko da. Eszenatokia prest dago eta dagoeneko entzuten da gala girotuko duen musika. Eta aurten pizka desberdina izango da. 62. edizioa astera doa. Denzel Washington edo eta Nastasia Kinski hemen dira. Datozen 9 egunetarako aukera zabala dago. Guretzat bai, gu oso pozik gaude. Gu pentsatzen dugu aurten sail ofiziala oso ona dela. Eta gainera estreinekoz Euskadin egindako 2 film sail ofizialean. Sail ofizialean 2 filma dauzkagu, eta hori oso importantea da guretzat. Loreak niretzat oso polita da, oso berezia. Bat lehiaketan Loreak eta bestea ikusmina piztu duen kronika historiko politikoa, lasa eta zabala kasua. Ondo egindakoa eta guretzak puntu nagusi bat da, nagusia izango da edizio honetan. Glamurraren arrakasta jakin da, atsegina da sorpresa baten berri ematea. Sabas zinemak ekarriko duena Donostiara, motorrak oso gogoko dituelako. Oso sorpresa handia da guretzak, momentu azkenean gurekin izango da Orlando Bloom, jaialdiko azken finean, azken partean, eta oso importantea guretzat.